Normalean, oihalarinak zapi koloretsuak eta lore motiboak erabiltzen dituzte. Euren izaera bakizatea erantzea. Azkarretean, urek egitea askeratzea eta zaboreatzen baita zitadura ere. Bidez kabeliek erantzea azkenik dituzte. Nara ez zauraren bezalako ditzea. Naprezik ikusi martu. Petrolioan oinarritzen da eta bereko esperak inspiratuak sortzen. Orain, nire Zantziru erosteri, 96 euroan batak ditu erosi. Zintzaile, ez da zaik egartzen. Zakeko horrekin, ez da txere ez? Eta zu, zer zara? Jantzi hauek alokatzeko aukera ematen digu ekitaldi bat egiteko, abentura biziteko prest, alokairua ematen digu kalendarizko jantziak erabiltzeko. Erantzetan inbertitu behar eta Nola hortan eta